Txorinetarrak, ongi etorri beste astebetez, gure etxera, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrietaren etxera, eta hemen kozinatu kontuak itzegin... Hortako dauz etxiak, jendeak kozinatzen dagoenean euren sukaldien dago lan ibiltzen dio bai. Hori, da kontu kontari. Etxie morukoak. Bueno, Patri, zer modu zaude? Ondo, asteburua politia, motza beti esaten do bardina, baina motza injat, baina, bueno... Baina, Patri, zer modu zaude? Zerba... Ez que, zerbak prestatu behar dizkizut, Patri. Ez dut arrapatu. Bueno, ya, gustora, Jule, mota bat zure txiste, Ja, venga, Oin, guazen serio jartzen, eta bai, zerbak ingo ditut, onjo bexamelarekin. Duintasuna mantentzia lan honetan, saia da, Oso ondo. Esan dako, zerba batzuk ingo ditut, eta onjo bexamel batekin ingo dugu, hau vegano ez da izango, barazki jalentzako bai, hemen esnekiak eta gurina erabiliko dut, eta bakizu hor, gero azaldu behitzen horren inguruan, eta, ingo duna, errezeta, nik uste dut interesgarri bat, goxua dana, dene gustatuko zaizuna probatzen baduzu etxean, eta sasoiko zerbaitekin, anaia batutako onjoekin, hemen Nafarro aldean jasotakoak, Nafarro aldean nire anaia ez da juten da, han bizi da, anaia Naparra dukat. Eta bera jasotakoak, eta izostu, etxera amanera eraman zituen duela hilabetero, han izostute izan ditugu, eta gaur hemen erabiliko ditut. Kontatuko izut, errezetan nola ingo dugun, eta pixkanaka egiten gunga, bale, Patri? Zerbak banatu ingo ditu, zurtoin aldeatetik eta ostoa bestetik, eta zurtoinak hartu eta lurrunetan egosiko ditu makiltxotan. Xerra finetan moztuko ditugu ostoak, eta horiek gurinarekin da olio pixkatekin salteatu ingo ditugu. Eta jarraian, bertan sartuko ditugu zurtoinak egosita baita ere. Hori gordengo. Gero bexamel bat ingo dut, hortarako onjo lehorra esnetan infusionatuko dut, utziko dut hor pixkat, eta bien bitartean tipuletarekin eta baratxuriarekin saltatuko ditut beste onjoak. Horrei irina gehitu, eta gero ingo duna bexamel bat esne hori gehituta. Eta izango da gero, olako labeko erretillo batean oinarrian zerba jarri, onjo bexamel hau gainetik, behi gazta bat gainetik, eta txigortzea sartuko gratinatzen nolan pixkat labian 220 gradutara, 20 minutuz, eta listo. Perfecto. Honekin gero lagungarri moduan nolan neukan ogi bat egiteko asmoa, perrexil eta baratxurianena, baina nik uste denbora emango digula, honekin nahikoa izango dula eta... Nik gainera nik ogi bat egin gero. Bai, petxo. Hemen, lurrunetan egin duenean esan gendu, lurrunetan egin duzue, beti inaldu zuela ondu. Hemen, eskaia ekarri dut, baina beste dozin belar, gure baratzetik ekarri du eskaia, eta honekin ingo duguna da, egosten juten gaena, hemen gu garrai batero baldin badaukagu, zaporea emango dio. Kaso honetan, zerba horri mamiak horrenbesteko zaporeik ez dut hartuko, baina beti, sukaldean bintzat, usai ona utziko du horrek, eta eskertuko du. Aromatazatzaile holan bezala, Hori da. Balixoko dau. Eta, Nik garbitzen noa, saldu ingotzen dut. Hemen, pixkat, nik iten dira tira holan, eta aria kendu, pixkat, eta ero atzetik behai, tiratu, eta gero esan dakoa. Hartuko ditugu ostoak, ero horriak alde batetik, eta bestaldetik, gero hauek makiltxotan moztuko ditugula. Etorri da, ja, ambientadorin usaina, etorri da. Eskaia. Eta eskaia. Eta gaurkoan, gainera, lehengo aldiz astelenetan, errezta, inbiozu ez vegano bat, baizik eta barazki jarien dago. Barazki jarentzako, hori, igual horra saldin marko duen, ze ezberdintasun dauden, ez, Patri? Jendeak, suposetu, jakingo duela. Nik pentsatzen dut baietz, jendeak jakingo dauela, zeintzu dien, hori ez, desberdintasunak, baina barazki jaliek jaten dabe, ez dabe jaten ez arrainik, ez aragirik, baina animalixan beste gauza batzuk, adibidez, esnia eta arrautzak eta estixa jate itxuste. Eta veganuek ez dabe jaten animalistik datoren ezer. Hau da, ez aragirik, baina ez, beste arrautzik, esnerik eta ezer. Ez jogurtik, ez gurinik, azkenean esnetik datozen, beste inbeste gauza ez. Eta gero, veganua izatea ez da, elikadurakin, hori da, beste gauza batzukin eta erlazionatuta bai dauen gauza, eta dira, larruzko jantzixak eta ez zituzte eruaten, ez kosmetikan eta farmazian askotan, animalixetan eta probatza ituzte gauzak, kremak, makillajiak, horako pastillak eta hori ez da behartzen. Horrek produktuak ez dituzte kontsumitzen, eta gero, bebai dauz, zoologikoen kontra, horako parkeak azkenean. Ni naiz oso... Ni hortan bebai, nahikoa doz nago, adibidez, animalixak erabiltzia entretenimendu bezala, edo garraio bezala. Grezian niego nintzenean, astuak eta erabat dituzten,
pasioak eta itxeko. Jendia gainean montauta. Bai, jendia gainean montauta da Holanda. Urtietan erabili izan di, baina gaur, beste aukera batzuk egon da, holako, turistatan da, saldixekin da, bueno, itxe itxuste, holako gauza da, horren kontra bebai, itxen daue. Eta barazki jalia bada, adibidez, elikadura eredu bat, egongo da jendiak, eramaten dagoela doktrina hau, beste esparru batzutara, baina desberdintasuna hor dau. Bata da elikadura, bestia da bizitzeko era bat edo bizitzeko estilo bat, eta euska beste konotazio politiko batzuk eta pentserakoa bai, ez? Bai, hor esan dena, obola eta gaina hori, esan dako, zuk esan duzuna. Barazki jaleak, animali jatorriko produktuak eta, esnea eta olakoak gurina eta guk hemen erabiliko ditugunak jaten dituzte, konsumentzen dituzte. Bai, adibidez, eta gero, arrazoietan bebai badaoz desberdinak, jendeak itxen ditu ez, vegetarianoa edo veganoa danian, askotan izaten da bebai, erlijio kontua, adibidez ni Indian egon nintzenien eta jende pila bat, barazki jalia da, erlijio kontuagatik, kultura kontuagatik, baina ez da, ez da pentsaera gauza batengatik. Hemen danetatik egoten da, batzuk izaten da animalixan oitxuriagatik, beste batzuk ingurumenarekiko bebai daukien errespetuagatik, arrazoiak bebai desberdina dauz, baina hor tarte, hortan, berdintxasunak, desberdintxasunak baino. Hor, egia da, gu beti hemen, aipatu izan du, eta ez da guk esaten duela, jakero eta gehiago, gaur egun jaten den aragia gehiagizko jaten du, ni gure txean aragia eta jaten da, eta hori, baina egia da, egunerokotasunen jendeak uste du egunerokotasunen jan behar da, eta hori ez da. Nik egisa esan, egunero jaten dut, aragisa. Aragisa, dana englobauta, aragisa eta... proteina sartzen du, animaliaren proteina egunero. Bai. Nik proteina isa egunero bazkaltzeko edo afaltzeko, hortik jotzen dugulako guk menuak eta esartzen ditugunean, arraina asko, aragisa bebai bastian 3-4 aldiz. Bai. Igual, isian behin holan afaltzeko itxin dugulako tortilla bat edo holan arrautzekin eta, baina normalian, beti, zuk ez tozu hainbesti jaten? Nik hainbeste okelia, aragisa hainbestez. Nahi dut esan, ni oso zereal eta salia eta naiz, eta arrozak eta lekaliak eta oso salia naiz, baina arrautzak eta bai jate jut, gurina eta ez dut izut, astian zehar biru jogurra baina, esnia holango esnekiak, hori da, esnekiak guretxean, nik hartzen jut, ero bat, ero beste, badauzkat biak izaten jut, edari vegetalak, eta baita esnia. Lagun batek esabestan. Ni, uste, barazki jalia izateko aukeria, aukeria horan eingo nintzen, ez da aragirik jaten isa. Eta gero ikusten duzu saltzeko urdai ospikuekin, da ez duzu, hori aragisa bai bada, naiz eta ez erosio lan, ez dakit, aragi gorrixa plantxan itxeko egunero, dauz gauza batzuk aragisa dila da. Hori, urdai ospikoa uste dut, barazki jalia urdai ospiko egozia indio jarrana, eta hori ematen da ez dela aragisa. Ez, baserla ba. Jendiek ez da, baina hau bakarri da, ez hori, eta gero jasko paparra, bai. Egia da ere, hori, barazki jale, gehiena dira hori, barazki jaleak ez dira veganoa. Nahi dut esan, nik ezautzen ditudan lagun gehiena olagan direla barazki jaleak ero, ezautzen ditu veganoa direna bat ero bi ezautzen ditut, inungo animali jatorriko ezer jaten ez dutenak, eta besteanak esnekiak eta gaztak eta horrelakoak eta jaten dituzte. Eta gitza da, gaur egun, edozein lekutara soiezela, aldozu barazki jali izaten bazara, aldozu zure dieta nolan arabera jan, jatetxiak eta pila badauz, baina nelago batzukin zauen donejako ebidia, baina urte batzuk eta bat asan hori veganoa. Vegetarien esan, baina hasi zan holan, veganotzat jotzen. Eta askotan, hortik pasatzen zare oso txikixetatik, eta oso herriko tabernia aukiela, txoixua, arrautza frikituak eta patata frikituak, eta jogurren bat baina, eta orduan itxen zaben, supermerkatu batera hurbiltzen zanean, humusa erosten zauen, asenario batzukin, herriko tabernetan eta, hori bakarrik ez, jaten zaen gauza gehiago, eta gero, joten zanean ostaletara da, sukaldian sartu da, itxen zaben zehose, ze bestela, jatetxietan, patata frigituek jan, eta entzaladak eta patata frigituak, eskatzen zauenean,
Arrautza frikitsua, arrautza jaten bozu, arrautza frikitsuak bai, baina bestela basaia zala. Hor, graziosa askotan parragarria da, laguna bauzkat barazki jalea dela, eta juten dira, baina ni barazki jalea, bale, ingo izute ensalada bat eroan da, ensalada botatik dute, galuzia, eta arrautza, ez, baina eski, olakorik, olakorik ez da, eta ogitartekoak eta oso tipikoa, Vegetala. Vegetala, oi askuakin, vegetala, egaluzeakin, vegetala, ez dakizeekin. Bai, hori, tipikoa da. Klasiko handi bat. Bai, baina, geroz eta aukera gehiago eta izate dituzte, herri txikixetan be. Leku guztixetan. Bai. Eta jatetxe gehienetan, hori, behin baino gehiotan aipatu du, jatetxe gehienetara juten zara, eta hori gaur egun jatetxetan reserva egiten duzunean, tokia gordezezunean, oikoa da galdetzea, kuadria lagunen artean, zema zatea, bale, badukazue dieta berziren bat, alergikorik, beti, gaur egun zerbitzaria beti galdetzen duten zerbait bada oikoa. Zuk planteau duzu lan barazki jali izetia, egon zara lan galdetzen zure buruakin zeuze... Ez, inoiz ez batzu pasau. Ez, eta, a ber... Jendeak aukitzea izan dauko nintzake, baina eta galdetza oso zure buruari, da... Ez, baina niko alde urte diz. Baina bai, kontu, nahi dut esan, hori hautaketa hori egiten duenentzako, esaten dugun, beti profesional baten eskutan jarri, ez da bakarrik letxuga eta saloria eta jatia, besterik ez horre jakin, ze hor azkenean gure gorputzak behar ditu elikagai batzuk, eta lortu aldala, barazki jale izan da hoiek, elikagai hoiek izan da, baina, beti profesional baten eskutan jarrita eta... Ados nauta, aldi berean ez. Ze behitxu, akordatzen az, taperretan eta joaten ginean unibertsitatean, basauen bat vegetarien nuazela, eta horrei beti esaten jaken gauzak. Eta mundu osoak esaten zuten, baina jaten duzu janbiosuna, da hau esasontxoa da hau falta jatzu da, bestie falta jatzu. Eta gero, batek, eramaten zaben, beti, pasta tomatiekin da gaztakin. Eta horako frijitxuak, horako gauzak, etziela oso esasontxuak egunero jaten, ezinun, inoiz ikusten lekaliekin, ez barazkixekin, ez arrainakin, beti aragisa eta pasta, tomatia eta gazta, eta ari ez jakon ez inoezek ezaten. Igual profesional batera be, bisa joen boko zein, ez bakarrik barazki jalia, orduan, hor daue bai koska, ez? Asko, epaitzen dugula, baina. Bueno, hemen, gure zurtoinak, ero zerba horri mamiak, 12 minutu, egosten jarriko ditu. Eta orain ingo duena hemen ostua dauzkat, eta hori ingo duena sartei bat jarriko du hemen, gurin eta olio txorrota batekin, eta hauek fin moztuko ditut, eta baratxuri atal batekin txiki da hemen salteatu ingo ditut. Ingo duena lehenengo, gero, onjoen zapore, onjoak izango ditu. Gure bexamel honek, onjoak izango ditu, baina ala ere, horratzean bueltakaen Euskan Patri, honek onjo lehorrak. Nik nauzkan, ez? Bai. Aspaldik izuden hor. Hau egingo dituguna da, irekin aldi bat emango dio, eta hor utziko ditu infusionatzen gero 50 minutu besteak onjoak indagoen arte, eta oraindik izango du, onjo zapore gehiago gure bexamel honek. Esneak xurgatuko dau, onjoan zapore dana. Kanela asotz bat, ero vainilla botatzen badu, ero limoia sal bat egiten dugunean, beste gozogile krema bat, hemen berdina. Eta gure Julentxo, gure gidoilarixak, askotan hemen aipatzen dugu bere izena. Eta berak esan dozta, igual errezta hau veganua izaten bazan, ezingo zela bexamelain, baina, bexamelain alko zan, azkenean, edari vegetala badau, esne modura, badau, urina erabili biharrian margarina erabiltzea, eta irina danontzako bardina da. Berez, horrei irukin atarako zan. Gaztaia erabiltzeana, igual gaztaian zapore holan sakona etzaun aurkiko, baina, bebai. Erabiliko genuke legami. Hori, nutrizionala. Garagar legamia. Garagar legamia edo legami nutrizionala. Eta horrekin be, ingo zan, beraz, badago aukera, baina guk, aukeratu dugu, kasunetan, esniakin eta benetazko gurinakin eitxia. Eta gero, kilometro zeroko zerbak, eta honek aldetu binotzun, honek, gure Miramoneko hortu batekoa die. Ez da txorienekoak, ez die txorienekoak, ez? Ez, gure hortukoak, hemen erositakoa die. Lagun batek ekarri osku. Eta galdetu binotzun, ze die, Liongo zerba horriak, edo Bresaneko zerbak. Muntxengoak. Nongoak? Muntxen. Muntxengoak? Bai. Asmatu indozu hori. Bai, muski.
Bueno, bi Miramoneko zerba horriak, desberdinak diela, baina badauz bi holan desberdin, bata da, Liongo zerba horia, dala, berde argi koloreko holan horrixa, eta gero zurtoina dauka txurixa edo horiska holan txikixa, eta bero, beresanekoa da, honek aukitzen dabe batzuk horrixan koloria berdia oso iluna eta oso sakona, eta gero zurtoina izaten da zabalaua. Horre die bresanekoak. Ni Liongoa zare da uste duk. Hau Liongoa, ez da? Bai, esango nuke. Bai. Eta gero kolore... Egun ezin dizut esan, Ez, galdetu jozu. Nungo esa? Nungo esa? Liongoa. Muntxengo. Esan dizu, ba? Eta gero bai, koloretakoek eta egoten dien, nire hori pila gustatzen ikustiak, gorixak, moreak... Gure txurieneko baratzen izan genituen moreak. Bai, izan genituen. Politxa die, gero Saporien eta ez da igertzen, Saporien bardina die, baina, bueno, ikusteko eta... Politxa die. Begitara izartzen die, Patri, eta aldatu eta holan, salteatu eta jartzen baituzu txuriak eta bestiak eta holan, bueno, askotan bakigu, lehenko eta behin biztatik sartu behar die, gauzak, jakiak, eta gero ahotik sartzen die. Eta askotan, biztatik espadire sartzen, gero ahotik ez die sartzen. Nire txian beti horri mamiak patatakin, eta, osea, horrixak patatakin, eta zerba mamiak, hola, frigitxuta. Eta beteta. Gurian, salteatuta, gustatzen zizku, gero porru patata batzuk izango zian moduan, bebai iten ditugu, aldatzen jute, eta purean. Purean bebai. Hone dauki jodoa, burdina, eta A eta C vitamina. Beraz, gainera, ez dauki kalorea asko, osasuntxua da. Bueno, eta gure baratzetan, bakizu pila bat ematen diela, alde hortatik oso interesgarria. Eta ez baduzu egosten ibili nahi, salteatuta, nik etxian egia esan, egiten ditu dela, salteatu, dena, hartu, osoa, zurtoina eta ostoak hartu, eta baratxuri pixkatekin salteatuta gerolako tomate lehor batzuk ero izaten maituzue. Berakatza, tomate lehorrak, oliba beltz batzuk hor, salteatu bertan honekin, ostoak eta gorputz, eta benetan oso goxua eratzen da, eta modu ezberdin bat dastatzeko, ze, bueno, beti hiltzen gara azkenean klasikora, patatakin, eta, bueno, barazkiak alda modua enean, erakargarri behar dira jateko. Enbide, da, erresta pila bat dauz, eta badau, erresta bat, Euskal Herrixan, gainera, abesti bat daukala. Bai? Zein da? Bexamela! Baina hori izu gaztea zinen hori atea zenean, maizu ateixia. Nik ezagutzen da, nire makotxian eta jatzen zagoen horrek. Ja, beha, guk hori zuzenean, ezautu du. Nik hori zuzenean ez. Baina, bueno, maizu ateixerrek itzen sotzien abestixa bexamelai eta pastelai, guk kasunetan bakarrik bexamela ingotzau. Bai, batean bai, bexamela. Hore, eta bai, bexamela kasunetan, hori, perretxikuekin, eta perretxiko saporiaekin. Normalien izaten da sapore bat, nahiko neutrua ez, gurinakin, esniakin eta irinakin itxen dala, saporie bebai sartu zeike, horako espezia batzukin, batzuk intxaur muskatua sartze dutzie, beste batzuk piter beltza, beste batzuk bebai gazta, tartian, porru bat olan erregositxa, eta, bueno, saporiak eta eman zeiki horrekin, bai. Bai. Ez, egia da, onjoak, bueno, aurten egia da, onjo desastre mendia lehorra dago, sasoia izan danean ez zuen euria egin, eta bai, gure inguruan gibel urdinak eta bai, jaso zituzten pila bat, han Urkiola inguruan da, baina onjotan oso gutxi. Hor, bitxia da, Soria inguruan aurten pila bat jaso dituzte, Soriatik, bai, asko, jendea, entzun dut, handik joan izan dela, eta pila bat jaso dituztela, baina hemen oso gutxi, ero ezer gutxi, Kostada. Zeran ez ez, Jonek esaten da bezaz, hemen bai ez jaso dituzue? No, gure ingurun, ez, Jon? Abixatu, no? Jonek dauka bere leku sekretua, gero Google Mapsen bidaliko esku. Ez que Jonek oia horri bota ez da botatzen, baina onjoak gutxienez etxera kartzen ditu. Elkar banatuko dugu. Bueno, zailtasunak edo arazuak jendeak aukitze ditu, zigorrek bezala onjoak aurkitzeko, eta beste batzuk, bexamela kosinatzeko. Batzui oso likido, beste batzui oso lehor da holan. Nik ikusi ditut, ez dut sekula... Hori pixatu inbarra. Bai, baki, azkenian, bueno, nik itxot berrogeita mar, bostegun esne. Eun litro bat esne. Eta horrekin... Segun zertarako. Segun zertarako da, gisa da... Kroketak itxeko lan, kroketa itxe maituzue, gaizki zabiltzatu. Bai, hori lasainan dako da holan. Saltza moduan erabiltzeko. Bai, kroketan dako eta esne gutxi haukin, erabili bida.
bazkinean lehorra ataratzeko, eta gero Ero formea. irin gehiagokin. Edo irin gehiagorekin, bai. Eta nik ikusiot, ez dakit neurrixa bez, zetarako izango dan, ze esto sekula erosi, baina esne gaina eta gurina eta saltzeitxusten nolan oskaiutan, supermerkatutan, egoten daulako brik txikitxo bat, bexamelakin. Bai. Zuk erosi esu edo? Ez dut erosi inoz. Ez dut erosi inoz, eta... Igual proba inozu. Badaki saltzen dutela, ikusi izan dut, Bai. eta, ez dut guztakit, bueno, aizu, Bueno, bakoitzak erosi da isela, da erosua pentsatzen bajako. Nik ez dut proba orduan ezin dut esan, ona edo txarra dauen. Baina eske bak erran kontua, hemendik urte batzu barru, ez da, 20-50 urte barru ere esango dute. Bai, garai batean bexamela egiten zuten etxian. Bai, hori esango dute. Kontua hortaragoa zera. Edo sagarra moztu, nik ikusi dut sagar bat olan moztuta bakarrik. Bueno, horrek bendinetan ospitaleko hortan, eta dago atal bat osasuntxuak. Hori da, zer, eta besteak ez dira osasuntxuak gala. Eta handa euskazu, gaietak zuntzarekin. Zagarra zuri, ataletan moztuta, pakete batean. Bai. Eta balio du, ez da egit, euro terdi. Bai, euro terdi, euro hogei, bai. Bueno. Nik iruditzen zait, burua galtzen ari garela. Honek irekin inbardu ja, eta orduan kanpora doa. Bai, burua galtzen ari gara, Patri. Eta hori etorriko da, esango dute, duela urte batzuk, bexamela etxian egiten zuten, nira mamak egiten zuen, nira itxitek egiten zuen, da. Eta mama eta ititxak gu izango gara. Bai, baina, bueno, izango gara zutani, zen ireko harriako batzuk ez, agian, ez nahi dut esan. Bai, baina, betxu, hau zuk ez duzu 20-30 urte barru, bexamela, bai? Bueno, 1650an, oza, pentsau, zenbat urte, agertu zen lehengo aldiz liburu baten, François Pierre Labagen. Labagen, jauna. Berak idatzi zagoen Le Cuisine Français, izeneko lan liburu bat, eta bertan, eskaini zotzan, finantziari batei, saltza honen izena. Finantziari horren izena, zan Louis de Bechamel, eta horre ondo saldu zuen. Bai, bere omenez jarretetan saltzea, eta holan geratu da. Baina bere asmakizuna esan izan? Ez, bere asmakizuna izan. Izan ziren, bakitzu, Medici familiak eta. Bai? Maria Medici sukaldarien asmakizun bat izan zen, orduan, Toskanako sukaldaritzatik Frantziara eraman zen saltza bat. Oso tipikoa, eta gaur egun, oinarrixa da, bestain beste saltzana, prestakuntza pila batetan erabiltzen da, kroketantzako, lasainantzako, betegarri desberdinentzako, gratinatzeko, bueno, gauza askotarako. Zenbat errezeta ezin ditugu imaginatu, bexamelik gabe. Hori da. Bueno, gure, hemen 10 minutu pasadira, eta gure zerba horri mamiak eskaierara, hau izango zen eskaierara. Eskai aromarekin. Bai, jak, hemen, jarriko ditugu, eta hauek ere, hiru la vuelta, bai, a ber. Eman gozotzan eskaian. Soso ongo dira, gatzik eta ez daukate. Eman aldia, zerbait. Zaporek eman aldio. Eskaiak ez dutza eman. Ez. Bueno. Baina hemen gatu da nola aroma da. Bai, egia da, guri eman digun usaia zorarrea. Hau, honi, gatzik eta estio bota, hau jungo da oin, hau izango da, gero, oinarrian jungo da. Hartuko dolako labeko erretilu bat, eta oinarrian hau jungo da. Eta gero, pixamela, gainetik. Orduan, bueno, zer bajateko beste modu bat, eta, Bai, eta, bueno, lehen aipatu dugu honek hartu ditugula gure lagun baten baratzetik hemendik Miramonetik, baina, bauka, abantaia pila bat, olan, baratza aukitzianak, eta gainera, ezaki pasatzen gatzun zuri, nik ez daukaten ez baratzik, ez baina, kilometro zeroko produktuak, eta batez ez zukeko izten baditzuzu, kogorauki kristoneko zaporia, ez? Ez dakit zaporia daukaten gehiago ero gutxio, baina ematen dizun, arrotan hori, ez autu itxuzu lako hasienetik, Patri. Zuk hasi duzu, hasia landatu duzu, gero hartu pototan, gero landatu induzu baratzean, prozesu guztia zuk, tomateak gero piperra badieroan, parra jarri dizkiozu, lotu indituzu, itxegin indiozu. Tomatian dako entzalada bat, oza, entzaladako tomate bat ataratzen gatzunien bat batian, ez, jo? Hombre, bueno, eta handat munduko tomate gozoena. Bai, hori guk egizan, nik amari eskua botatzen dira, batzu da, hau imar da, bestiak, garbitu baratza eta hori, baratzan kontua gure aman historia dira, bere hobia hori da, eta kentzen badiot akabo, eta azkenean, beretzako landatzen du, baina jende askontzako, hau da, denbora sortu didan alen. Txik.
Bai, entzun dizu. Entzun dizu. Hausan. Hau, alde batetik. Eta hemen, sartai berdinean, ingoitu da nagoin, kipula jarriko dut erregosten. Betxo, aprobetxatzen, hori. Bai. Geixago esekintzeko, eta azkenean zapore horrek bai, aprobetxatzeko. Eta bexamel bat iteko beti zebar dugu, gurina eta irina. Orduen, gurina hortan... Batzuk gurinan ordez bebai, itxen dago erditxa gurina, erditxa oliba-olioa, edo oliba-olioakin bebai, egin la, zapori askoz be fuertiagoa da. Txarrota da, bai. Eta nik bai ingo dudala hemen, gutxi gara, 40 euro jarri ditut, 40 gramo, eta litro erdi. Orduen pixka loditxo nahi dut, ez da izango fin-fina, gure bexamel hau, eta hau, berotzen, eta hemen, gure tipuleta bat, ja, txikituta. Eta ero, onjoa jongo naiz, onjoa beti legunean zen izuna. Isostuta daudenean, ez utzi desisosten, Hauek, ja pixkat, hemen gauden denboran, desisostu dira, baina bezala likidoa piloa botatzen dute, eta... likidoa gati da. Bai, eta hor sustantzi piloa juten da. Horregatik, gehien bat. Egon hasi irakurtzen artikulu bat, abantaiakin, ortua aukitzianak, edo ez. Nik beti etxean izan dut ortua, zen eramak, badauka hor, eta etxean baseko gun ortua, ontsen iranaiak zaintzen dau, nebak, andonik, eta nik ez dut inoiz auki oitxuria esango zut, geisteko, ez ortuan ibiltzeko, ez laguntzeko, ez. Jateko bai, beti prest egoten nintzen, baina ontsi bai egoten naz, baina eskua botatzen, egiz esan, ez. Abantaiak hemen, irakurio da, batek deitu ez da atentzia, zebatek esaten dau, dirua aurrezten dozula. Hombre, merkeagoa bada. Zure denboria esposu kontuan aukitzen, zean amak eta ontxe nebak, da, egunien ordutxo bat, bi ordutxo, zure hortuan arabera, da zure hortuan tamainan arabera, emongo zu, da zure denboria aukitzen bozu kontuen. Baina, ordutxo hori ero, bi ordu crossfit ere zara, jun behar, han euskal crossfit egiten zauz atxurraekin. Atxurraekin, da. Hombre, baina egia da, horrarik eta ikena izan, gero jendia hartu eta gimnasiora juten da. Etorri gure etxera, etorri nik jarriko zaituztet, intxaurra jasotzen lurretik, jarriko zaituztet, han agrieta, guk agrieta hitzi du, motokultura, agrieta pasatzen, eta ikusiko zuen, doain ekingo izue gaina. Horra, jaizten zaren bakoitzean, sentadilla da, hartu bat. Nire amamak, 70 urtekin lurra ikutzen zuen, hankako beti aur baratzean igotiena, nik hori ez nizkai egiteko, hori izan, lanketa bat zegoelako hor. Bai, azkenean, ariketa hori urtietan da urtietan. Horda merkeagoa, padre. Errepikatziakin. Ez tozu gimnasioa ordaintzen da gainera. Merkeagoa, egisa da. Merkeagoa ingurumena zaintzen dozu ez, azkenean, bakarrik ekoizten dozu, zuk bihar dozuna, eta euskanean, errespetatzen dozu, ez dozu holan industrialki pila bat ekoizten. Egisa da, ni badakotara bizilagun batzuk eta ekoizten daula pila bat, eta azkenean jakek esatzen beste erremedioik oparitzeko, da hori bebai, ondo da. Horre satisfazio ematen duen, lagunak irazten dituzu. Bizilagunei eta emoteko, hori ondo dau. Gero, hori ekoizten dozu bebai, hori ongarri kimikoen arabera da holan bebai, baina aukeria badaukotzu ekoizteko askoz be ekologikoa eta, jasangarrixagoa. Nire amak esaten du, berak ekologikoan iten du. Karo, eta lehen baratzeko egiten zaben, beretzako, etxerako eta guri semea lebeio emateko, eta oin, barraskilloekin konpartitzen du, amak, karo, baina ekologikoan iten du, eta horrela jaten diote dena. Basaukan holan, trukotxo bat, eta egiten zauen, ez dakiz landalatan, baina aldamenian jartzen dut zan, edalontzi bat garagarduakin, eta aldamenian, eta orduan, horrek xomorruak eta juten ziren garagardora danak, eta landari usten zauen, bakien, landari itzauen jaten. Beraz, badauz, eta holan ekologikoan eta azten basabize, badauz truko eta pila bat. Eta liburuak, eta horre Jakoba Rekondon liburu oso interesgarria da, horre, jakiteko nos landatu, eta horre, hilbera, hilko eta nos dien, da, egia esan, nik osabai oparitu nion, eta, liburu benetan, Jakoba Rekondona, dauka bat, Jakoba Rekondok, nekazaritzan ingurukoa, eta horre, truko guztiak, eta nola prestatu aseri bustanakin eta bustitzekoak, eta danak, ongarriak eta naturalak, eta hori egiteko, aukera. Gu, ongarri moduan, satza ibiltzen dugu, simaurra, zaten dena, eta dauko bizilagunak behia dauzka, eta... Pentsu zen bizilaguna da. Ez! Bizilagunak...
bere komune ditu beria desbiatu indegu, eta jak, eta... Aizen aska. Haimaten, hori, Bueno. ez. Azkenengo abantaia, hortik ez dut nahi jarraitzia, eta azkenengo abantaia da, azkenean, sortzen duzula bebai, ingurumenarekiko kontzientzia handixagoa, ez? Eta lurra ikasten duzu interpretatzen, maitatzen, da azkenean da beste modu bat. Hori badau, ikastola ugaritan eta sortu zen olako proiektua, aukeria izaten bazan, hortua sortzeko ikastolan, eta orduan, umiek bebai, sabizen, lurra ikutzen, da lurra, ikesten, azkenean garrantzitsua da. Bikotea urten dago, hor, Elorrixoko eskolan dago, eta hortua daukie, baratza daukie, eta hastian egun bat, juten dietan, atxurrakitan ibiltzen dien, enredetan da hori pixat, gutxinaka joteko hartzen da horre, sasoia ikasteko, komposta itxeko ikasteko da, elikaduran inguruan bebai, joteko gustartzen gutxinaka. Oso interesgarrian zerbait da. Bai. Bueno, gure ondjoak, hemen egiten, hone behar dituzte, bost bat minutu hemen, salteatzen pixkat, zu bizian, eta gero ingo duguna da, betu hemen berreskuratu, iragazin berreskuratu ingo ditut onjo lehor hauek hidratatu direla, ja, eta, ja, kolorea eman diote eta zaporea eman diote esne honi, eta horiek ere ona botako ditut, gero irina, eta ingo duguna bexamel bat ingo. Bexamela bat ingo du, hori labeko erretilu batean jarriko dugu, eta ikusiko zuen nola bexamela gainetik bota, eta labera jongo gara gazta desenterekin. Orduan, ja bukatzen ari gara arrezatakin, eta gero Patrik, beste bat ekarriko dugu, kosua baita. Pentsaren lehen hau Patrik proba bingo du, da gero? Hori bai, noski, beti. Bueno, murriztuta gure onjoak, inditu dana olako bi lapiko txotan, ingo ditu raziokoak, banatu ditute gure zerbak, eta oin, irina, eta gero horrekin potu dugu zu. Eta on. Probatzeko bai, mugoztazu, apurtxo bat, hola. Bai, a ber, onjo saporeukin behar du. Bai, Usaia bintza botatzen zuen, Hauka, Bai, ez? Bueno, bai, ala ere hemen onjo pila bat dago, eta honek, bai, nahi eta nahi ez. Ontxe bai, hau gara zapore. Bai, lehen ez, ez? Ez, bai, lehen pila bat, bai, hauka lan aroma. Orain pila bat, gehiago. Bueno, botatzen dio, beti hemen, komeni da, hasieran pixka bat, eta ja, ondo nazu, inungo pinportarik ez eiteko, eta loitzen da ninean, berak eskatuko digu, gehiago botatzea, gehiago botako digu. Eta zu, hortu sali orduan bazara, edo amai laguntzeko bakarrik, edo gustatzen batzu, edo? A ber, gure aitik eta mama hortuti bizizien. Eta orduan, gu beti danik ezagutu izan dugu, noizian behin eskua botatzera jun, eta egia da, txikitan saiatzen nintzen eskakeatzen. Zan gustatzen, baina, bueno, ni holan lan fizikoa ziena, venga, baina, amamak esatozten. Zigor, rango aldera, eron berri, 12 karro satzanak. Hartu, ero karretillak gara, parkatu. 12 karretillak hartu eta, pon, eta ara. 12 karretillak, holako viaje, nikolako lan fizikoak eta gustatzen zaizkidan. Eta gero, porruak hartu, eta garbitzen dagotean porruak eta ero txortatan batu, eta hori holako zaila aspertu itzen gehiago. Baina hori... Horaz izan kirola holan... Nire lan fizikoa gustatzen zitzaidan. Lan fizikoa gustora egiten nuen, hori bai. Baina bestea horre xeritan, eta gira da, oin falta mota, pena ematen dit, ez gere egotea, amama eta jitean kontu kontari biltzen ziren, da nire osabak eta egoten ziren kontu kontari, eta ez geratu izana eta ez ura zurrupatu izana ero, pixkat oin bai botatzen dut, alperri da. Hori beti gogoratzen zara, nausixagoa zarenean da. Bai. Ni jaizten nintzen, untxixai argazi isakataraten. Untxixai argazki jakataten? Bai, untxixai zauren. Karretiakin, 36koa, 34koa, argazki... Argazki kamara holantik. Ez, telefonuakin ez, horretan ez da, en telefonua. Nik 14 urtekin, kamara balan digitala la roxa, argazki jakatara untxixai, holan nire amak aukitzen zaren mugurdixak eta, argazkia, etxera igo eta ala, agur. Bueno. Hori izan zure, baina etorkizunerako, argazki horiek orgeatu dira, zuk ez bazen ituen ataraka, inok ez ituen atarako. Hori da, da hor dauz nire etxeko, behitxu, baukat gainera untxixana argazkisa, Serio? Bia dikotzut, jarteko. Hori? Bai, ikusi, zalako politxa. Eta untxiak zen Gero untxixak jaren bizan. Hortan jaz dintzen jaizten. Hortako zen untxiak? Ja, baina.
Bueno, gatz puntuan, pixka falta zitzaion, nahiko soso zegoen, baina egia da, ongo zapore ikusgarria daukatela, eta labea daukat, grilla gainetik jarrita, 220 gradutan. Oso ondo. Hau, itzalduko dugu. Hemen... Hau da, pasta barik olan lasaina bat edo izango zen, ez? Bueno, bai, holan gainetik. Bitxulako pasta xafla bat jarritia gainetik. Tak. Eta zerba eta perretxiko lasaina. Baita. Baina, bueno, zerbak horrela jatea, nik uste dut, gure lankide horrek ere, horrek ere jango dituela nik uste dut horrela. Gero, gazta botako diogu, hemen kasuntan behi gazta ekarri dut. Bexamelakin eta gaztakin, barazki asko batzen dira, eta bueno, eta onjoak tartean badaude, zer esanik ez. Gazta, eta laberagoaz, hori, 8-10 minutu, hau gorritu arte, eta gero, bastakit ikusiko du, Patri, zure errezetakin hasiko gara igual? Bai, nik bauzkat hemen nire osagaitxuak. Bai? Osa, ingo omen hartu, aldaketa? Ingo, ez? Bai. Hau, labera, noa, honekin? Hau da, osagai nagusia. Zein? Dilista. Ah? Ze uste oso ingotela, nik, honekin? Iepa! Dilistakin. Sesamoaseakin, beratzakin, kuminua, limoia, hiltzea... Zein gotorrekin nik, ze pentsatu oso? Hiltzea? Ostro, galdu naiz. Hiltzea erabiltzen baduz, ez dakit, bestela kuminua... Dilistak, Dilista. Tortak. Limoia da, ez dakit. Taina antzekoa? Humus antzekoa? Humus... Osa, taina ez daukasunez, esaten nuen, ba. Bai, humus berezi bat. Venga, ba. Eta nolen duzu humus berezi hori. Venga. Lehengo ingo ditu tortilla mexikarrakonek irukitan moztu eta frijitxu olako natxo batzuk atara arte. Eta gero ingot humusa, dilista egosiak, kuminoa, sesamoa, berakatza, limoizukua, almendrak, hiltze apurtxo bat eta oliba olioa birrinduz. Zerbitzatuko ditut bixak batera eta barrura. Bueno, humus ezberdin bat, ez? Ez bakarri dilistagatik, ez? Ez, azkenean, oinarri xan, hori, ez? Aukibiarrian txitxirioak dituzte. Honek dilistak, eta bai, besta, hiltziana, almendrak bebai, bueno, borrek emongo za. Bai, almendrak normalian humusian ez ditu erabiltzen, baina, bueno, taina, esan didona, taina eitzin genuen baita, taina ez badukazue bebai, egin alda, sesamoasiak erabilita. Bebai, hori da. Orduan, aukerak, bueno, beti eskuragarri daukaguna, ero gustatzen zaigunakin. Hemen txingot, hori, kilore olioa jarrikot frijitzeko. Bai. Eta ingo itxut olako natxo batzuk. Ba, izen itxuen behin, ez, Patri, olakoak? Initxun behin, zehozetako bai, baina initxun hartuak uste dut, ez? Edo inoen, garixak ipe bai. Zena, taloak ero erabilizan itxuen, bai, ez? Ez da hartuanak ero, ui? Ui, itzalin ja. Pentsatzen nahi baietz, hartuanak zienak eta oin garixanak edo, bueno, berdin da. Olain ja. Bazkenean, humusa gustatzen dalako barazgixekin eta ogixakin. Eta, bueno, natxuekin bebai, niri eta hostie noizbaitz, eta behitxu ona geratzen da. Eta holako irukitxuekin. Eta hauek, baina, bueno, bai izango dira baina, gure sukaldean, gure jatetxeko sukaldean eindakoa, dana bertan eindakoa. Zebakizu, oin, arau berri bat atarra dute Frantzian, horre Olivia Gregori, Frantziako gobernuko enpresa txikien eta ertaineko ministro delegatuak, ba, hemendik aurrera, jatetxe guztiak Frantzian adierazi beharko dute, beraien kartan daukatena, zer egiten duten beraiek, ero zer ez duten egiten ez dituzten gauzak, ez? Ze hor, lehen basa duen kartela hori, etxean egindakoa, o etxeko natxoak, ero. Ba, hoi, benetan egia izan behar da horrek. Hau da, adierazi behar dute, ze gaur egun hosteleritzan, egia da, bueno, ni jatetxe lagun asko euska jatetxeakoen, eta, bueno, gozogintzako, agian pastelak ero, beste enpresa bati eskatzen dizkiote, eta kalidadezkoak, oiek ordainu egiten dituzte, ondo ordainua, eta igual ez dituzte, egiten, ero izoskiak, ero... Bai, kalitateak eta kalitateak dauz, orduan, lehen, bueno, araudiak esaten zauen, jarri bizinula, hori baz, artizaua bazan,
Bai. Ba, hori jarri bizinula, hori, etxeko postria da. Baina, karo, etzana, holan, izen barik agertzen zan, orduan jatetxe batzuk etzauken jarritxa. Eta ontxe, araua da, ontxe jarri inbiozula, bai ala bai, kanpokoa da, edo. Niri ondo pentsatzen gat, niri gustatzen gat, jatetxeetara eta noienean, nahiz eta kalitatezkoak izan, gustatzen gat galdetzea postrietan batez be. Baina, hau, etxekoa da, zenik nahiz eta jogur sistrin bat izan. Izaten dituzte, banatuta izaten dituzte gaur jatetxe askoko lan. Batzuk jartzen etxekoak, ero esan itxeizute beraiek. Etxeko postreak hauek dira, pan. Eta hor, frantzian, Faith Maison, baina esotan, eguneko menuan eta, esatotzu, beitu, postre moruan dauko, hau, eta hau. Eta niri beti gustau izetan jat. Etxeko hartzea, arrautzez neba bada, ero budin bat eroten dago. Gazta tarta dauko, txokolate tarta da, etxeko izetan ba, jogurra nik jogurra nahi xaudatzea. Eta agian, eta egia da, badaude, olakoa, kalidadekoa. Bai, bakite, Eta lehenengo platerekin da denekin, ni dauzkala una jatetxe daukatena, eta daukate, ez dakit, orkatz karpatxioa, ez? Bueno, orkatz karpatxioa, bereik inbeharrean, badaude, hori, 5. gamako, ero esaten dena, hainbat enpresa, egiten dituztela olako jakiak, kalidade honekoak, eta gaina batzuei, uste, aukera dola, beraiek esatea bitu, ni nahi dut ja, niretzako osagaia horrela prestatu, eta pertsona bat izan beharrean hori iteko ero, nahiago dute pixkat gehiago, produktu bat pixkat gehiago ordaindu, eta ja, astu eta zuk ez gozogintzarako ez izatean norbait zure jatetxean. Da, behitu nahi ditut, izoski hauek, albada izoskia idazu errezeta honekin, ero honen izoski berezi bat, eta ordaindu gehiago. Ondo dauz. Legea tope asko jota 2025erako atera nahi dute, eta ni, egia da, zira nik enuen ulertu, ze uste nuen zer, enuen ulertzen nundi joan, baina oin ja irakurrita ondo notizia nundidan da, benetan interesgarria, eta hor, jakingo dugu, jatetxian, zer egiten da, guk hemen adierazpen askarren esan, ostorea, ez? Ostorea zenbat aldiz esan dugu, ia inok ez duela egiten, espadala jatetxe bat 20 langilero euskana, ostorea, gaur egun, kalidadekoa izostu erosten da, eta ostore hori erabiltzen da. Ostorea, ogixabe, normalian jendiak ez da ogitzen horrek labak eta ogisa itxeko, baina, gutxinaka, guk kasunetan, natxuak, baina talo azuk egin dituzu, ni gaur goixen egon azore emoten. Hola bada, hori bai. Ez, azkenia, zerotik hasitxabe bai, saia da, dan eitxe eguneko eguna, beraz, argibide hori jartia be, ondo dau. Hementxe, gure natxoak egin ja, eta gure humusakin hasiko gara. Hementxe, dilista sesamua ikusten da, berakatza almendra hiltzia, botaotzat 2 hiltze, txikitxo. Hiltzia zaporea berezia da, Claro, potentia da. Oliba be bai, eramango dau, eta azkenean, gatza. Bai ala bai. Bai. Eta limoizukua. Noski. Eta, hori hasiko gara, trin. Bai, eta hemen dilista, finago ero nahi izan ezkero, badaudela dilista laranjak, eta dilista laranjak ez baituzu ezautzen dira azalik ez daukaten dilistak, orduan, digestio aldetik eta... Nik egin da izan dut horrekin, egin da dauzkat, bai, eta egin nituen beratuta bakarrik. Ez da musa, baina beratuta ondo, azkenean dilista laranjak ez da inoiz erosi badituzu, ez pentsa beste dilistea modukoa dienen, Kozinatzeko garaian oso denbora gutxi behar dute, gaina gehiago lan sopak pureak egiteko eta erabiltzen dira gehiago. Lehen kontadotza zigorri, nire amama Juanitak erosi zauela horrek, eta inzaben betiko moruen odolosteekin txoixoakin. Bai, horako sopatzarra, txartxarra. Horregatxi, kontu zibilibida. Nik egitza zen, potokuak honek ez ditut inoiz ikusi ditut, babarrunak, txitxiruak, dilista, baina holan, laranjanak, ez da daukitzen egosotxekoak, ez? Ez ateizu ni beratuta inituela. Ze beratuta ere oso biguna geratzen dira, eta holako irabia gaiu potente batekin, esan oso fina geratzen die, eta, interesgarria. Beste, egia da, hor gehiago Indiako errezetak eta holan badaude hainbat olakoak, eta txorienen ibili izan ditugu inoiz, eta ni pure bat eiteko bikain zoragarria dire, gaina oso fina geratzen die, jan errazak, eta nutrizionalki oso interesgarria dira, azkenean burnia eta, dilista normal batzuek guztia daukate, baina azala, kanpoko azal geruza, orduan, zuntza. Koloriak, gogoratze usta, onjuak, zan dauzuela bekua.
Nire deko aia itzali indot, baina bere beruarekin handao, orduan, bueno, hau... Probiko. Esan guzua. Nik atzamarra probado lehen, atzamarra sartu etzat. Limoia baduka, asko. Baina, limoi ikutu aukin bada. Nire gustatzen gatago honekin oso ondo geratzen dien. Apaindukot, zuri atarako zu? Guri atarakot, eta hau jasoko du, eta biak dastatzen bukatuko du. Astelen, eta interesgarria. Hori. Zesabiz? Nire gauzak, zigorkeriak. Bueno, humusa beti olibaekin, eta bitxu holan poli-poli geratzen da, ez da? Bai. Aldugu denbora egin zezuria bero egoko. Hau, oindala gutxi zegoen, plop egiten, Zego xua? Zorarria. Oso ona benetan. Eta ni benetan, humusa egiten dudanean, limoia desente botatzen dut, Ni bai gustatzen bat, Hau gai ikutu zitriko hori. Eta hiltzian eskako lan igertzen asko besta. Ez da asko agertzen hiltzia. Eta hain, txanda pasa ingo lan txik. Eta hemen daukazue, gure zerbak onjo bexamelarekin, gaurko bigarren eskaintza, ero lehenengoa, behitzen dugun aldetik behiratuta. Hau. Hau utzagoa dago, ez da? Ez, politxagoa argazkirako hau. Baina hor, azpiti hartu behar duzu. Azpitxik hartukot. Behitu zer hartu dut. Gazta. Retxikon bat. Gotzau putz. Ostras, behitu, Bai, onda hor, eta gaina bexamela bada, hemen karamelu eta askotan hitz egiten dugu. Baina bexamela bada karamelua bezala zerbait berua mantentzen duena. Luz eta iraungo. Gaurko menua, poli-politxa, Ojo. Oso politxa, oso goxua, oso txoriene, oso astelena, oso veganoa. Bihar gatoz, bihar oso asteak. Gauza berriak, kontu asko, eta beti bezala zuek hor. Ondo izan, agur.